Larun batean Mendiorriko gazteguna ospatu genuen eta egoizeko 5:30 aldera polizia municipala agertu zen jaiarekin zerikusirik ez zuen gertakari batengatik eta plazan den gazte batzuk, oihu batzuk, apur bat oihukatu egin genuen auzoan poliziaren presentziak ez duelako lekurik, eta momentu batetik bestera 6 furgoneta heldu ziren eta modu oldarkor eta oso bortitzean jo zuten gazteen kontra eta apur bat laburtza aldera 2 atxilotu eta 3 identifikazio egon ziren eta poliziaren jarrera spray pimienta metro bat baino gutxiagoko distantziara botatzea izan zen eta atxilotutako gazte bati lurrera bota eta 2 minutuz inmobilizatu eta asfixiatu egin zuten. Salatu nahi dugu poliziaren jarrera oso desproportzionatua izan zela, hasi ziren hasieratik forma violentoan gazteen kontra, eta salatu nahi dugu poliziak ez duela gure auzoan ezer pintatzen eta nahi ditugula kanpoan. Argi geratzea polizia etorri zela juerga bukatuta zegoenean eta bakarrik zegoen hemen gazteak beraien artean hitz egiten eta ez zegoen inolako ez musikarik, bakarrik ziren jendea eserita bankuetan hitz egiten. Ulertzen dugu polizia sistemaren represio aparatua dela eta ez da lehenengo aldia auzoan holako kasuak gertatzen direnak, bortizki agertu da polizia eta auzoko gazteak kriminalizatzeko saiakera asko egon dira. Hortaz, apur bat gaur kontzentrazioa egin dugu alde batetik poliziaren presentzia auzoan salatzeko ez dugulako onartzen indar errepresiboen presentziarik gure auzoan eta bestetik atxilotuta identifikatuei elkartasuna adierazteko eta apur bat auzo antolakuntza aldarrikatzeko. Badakigu ez dela auzaskoa auzo honetan hainbeste presentzia polizial izatea eta horren seinale da hainbeste gertakari eta istilu egon direla poliziarekin urte hauetan eta saiatu dira batzuetan auzoa banatzen eta ez dute lortuko eta hor egongo gara lanean eta sare komunitarioak eraikitzen eta auzokideen artean apoiatzen eta hori. Indar errepresiboak auzotik kanpo, bortizkeria poliziala gelditu.